naiz, Arrigorriagako institutuko ikaslea eta urtengo Euskaraldian belarri prest izango naiz. Haupa, Aitor Peredez naiz, Athletiko jokalaria eta Euskaraldian ahobizi izateko prest nago. Irantzu Goikoetxea dut izena eta urte askoan Arrigorriagako udal euskaltegiko ikaslea izanik, aurten Euskaraldian ahobizi izango naiz. Joseba Lezeka naiz, Padura futbol taldeko arduradun bateko bat eta prest nago Euskaraldian belarri prest izateko. Kaixo, Iratxe Fresnea naiz, ibagile euskalduna, Arrigorriagakoa. 11 egun hauetan Euskaraldian belarri prest izateko gogotsu nabil. Kaixo, Eba Benikenaz, Arrigorriagako euskaltzalea eta Euskaraldian ahobizi izateko gogoz nau. Kaixo, Ganel Lezkano nauzue, pilotaria, eta 11 egunotan nipe gogotik eutxiko dotxet ahobizi iziteari. Kaixo, Joana García dut izena, tabernari nabil Arrigorriagan eta gure Euskaraldian belarri prest izango nauzue. Teresa Campos naiz, Jainetik Arrigorriagara etorritakoa eta egun euskalduna. Euskaraldia ekimenean belarria izango dut prest, beraz, belarri prest izango nauzue. Kaixo, Arkaiz naiz, Arrigorriagakoa, bertsozalea, hitzeginzalea, isiltasun zalea eta isildu gabe inoiz baino biziago izateko prest nago. Ainhoa Galdeano nauzue, Gurpil-Lerroko irristaketa artistikoan munduko txapelduna naiz eta Arrigorriagako eskolan irristaketa taldearen entrenatzailea. Euskaraldian belarri prest izango naiz. Euskaraldia. 11 egun euskaraz ahal den guztietan. Batu egingo gaitu.